Kaixo, gaur azalduko dugu Chromeen luzapen bat ahots oharrak sortzeko eta gero txertatzeko zenbait lekutan. Hau da, talk and comment, eta egingo duguna da Gmailen ahots ohar bat txertatu, Google dokumentuetan ere, eta agian interesgarriena dena da Classroomekoa. Lehenengo gauza, instalatu egin behar dugu. Joango gara Chrome Web Storera, Chrome Web Store, eta hemen itxatziko dugu izena, luzapenaren izena. Hau da, gehituko dut, eta hemen zuzenean konturatzen bazarete agertu zait hau. Klik egiten badut, batzutan egoten da mikrofonoa blokeatuta. Beraz, baimen eman behar diot Chromei mikrofonoa erabil dezala. Nik jarrita dauka ja, listo. Hemen beste ikur bat sortu zait. Hau da, luzapenarena eta egon behar du on. Emango diot freskatu ondoren beste ikurtxo bat aterako zaigu. Goazen ikustera Gmail mezuetan zer gertatzen den, esango diot idazteko berria, eta hemen ikusten duzue nola agertu zaidan beste ikur bat. Hau da, ja, nik ahotsa grabatzeko aplikazio hori. Lehenengo jarriko dut helbidea. Orain grabatuko dut. Emango diot freskatzeko, batzutan kostatze zaio. Orain bai. Kaixo, idatzi beharrean ahozko mezu bat bidaltzen dizut. Hau izango litzake deusesteko, kentzeko eta hau onartzeko. Klik egiten dut eta agertzen zait URL hau, helbide hau. Kopiatzen dut, OK-ri emanda, eta hemen itxasten dut. Kontuz, beti kendu behar diogu parentesi artean dagoen hori. Hemen helbidea horrela gelditzen da, baina nik bidaltzen badut, hartzaileak jasoko du honela. Entzuteko moduan ahots mezu hori. Berdina egin ezake Google dokumentu batean. Nik jartzen dut esaldi bat, eta hau estekatzen dut helbide horrekin, ahots mezuaren helbidearekin. Kenduko diot lehen bezala atzeko parentesikoa, aplikatu. Orain helbide bezala agertzen zait, baina gero agertuko zait playri emateko ikurrarekin. Denbora pixka bat behar du. Eta azkena, Classroom. Ariketa hontara joten bagara. Hemen zuzenduko dugu. Eta iruzkin bat jarri dezakegu. Kaixo ikasle, ondo dago, baina agian zehaztasun gehiagorekin egin ezkero, hobe. Emango diogu baietz. Kopiatu. Eta hemen iruzkin pribatuan gehitu dezakegu. Beti kenduko dugu atzeko hau, argitaratu. Hau horrela ikusten da, baina gero beste formatuan agertuko da. Ikasleari honela agertzen zaio, entzuteko formatuan. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, horren arte.